Egunon, egunon eta ongi etorri, hemen presentzialki hemen zaudetenei, bai eta streaming bidez jarraitzen ari zaretenei. Gaurko mintegia, mintegi deitu dugu, topaketa ere esan genezake. Bueno, gaia bakizue, gau beltza, 21. mendeko tradizioa, galdera ikurrarekin. Gero hitz egingo digutenek argituko digute, edo denon artean argituko dugun zer den 21. mendekoa den, edo tradizioa den, edo zer den, edo euskal hitza ere noraino iristen zaigun. Baina nik bakarrik esan nahi nizuen hemengo jardunaldi hau antolatu dugula ondarin materialari buruz Gipuzkoako Foru Aldundiaren kultur ondare zuzendaritzatik eta lanean ari garen proiektuaren baitan, ezta? Hainbat gairekin hasi gara, hasi ginen Santa Agedarekin, hasi eta jarraitzen ari gara, jarraitzen Santa Ageda jarraipena egiten, baita ikerketak egiten, hori nahiko garbi ikusten dugu, ondare inmateriala ezin da gordailuan gordetzen dugun bezala, ez da olako gauza tridimensional, ez da bidimensional bat ere, oso gauza bizia da, berez, askotan ondare zer den horretan ere oso zaila da definitzea, baina horretan ari gara, bai ikusten dugu garbi elementu batzuk dokumentatu behar direla gutxienez. Gezurra ematen gezurra badirudia ere, gauza asko ez daude behar bezala dokumentatuak, biziak daude aldatzen ari dira, eta askotan konturatzen ari gara, galdu ere galtzen ari direla, hori ez, desagertzear daudela. Orduan, holako proiektuekin, Santa Agedarekin hasi, zergatik jarraitu dugu gau beltzarekin, hain zuzen ere, orain oso abagune honean gaudelako horretarako. Ez gauza, bizia sortu berria egunetik egunera, justo egun hauetan ere ez dakit ikusi duzuen oka diario uste duzela, eta gau beltza, el Halloween vasco que tienes que ver una vez en la vida. Ez dakit esaten zuten una vez en la vida y nunca más, edo gutxienez, pentsatzekoa da hori esan nahi zutela. Orduan oso fenomeno interesgarria iruditzen zaitu hori planteatzea, ez? Nola gauza berri xamar bat, ikusiko dugu, berri horrek zer nolako sustraiak dituen, nola sortzen ari den gure begien aurrean. Horregatikan iruditu zaigu horrekin Santa Agedarekin hasi eta honekin jarraitzeko oso aukera ona zegoela, baina azkara horretara mugatuko asmoa da jarraitzea bestelako elementuekin ondare inmateriala gehien bat olako ondare inmaterialaren barruan gauza asko sarlitezke, hori ere planteatu dugu, lanbide tradizionalak eta hainbat gauza, baina hemen batez ere agerpen soziokulturala duten elementuetan eta zentratuko gara. Horratikan, kalean egiten direna kolektiboak, baina kolektiboak normalean tokian tokiko kolektiboak eta osatutakoak, kolektibo horietan herria izan daitezke talde kulturalak, hainbat elementu izan daitezke, eta horiei eman nahi diegu garrantzia. Eta horregatikan ari gera hemen. Baina, ez dizuet besterik esango. Desenkozatu behar dut Goizane Albarezen presentzia, berak egin behar zuen, ongi etorria, baina ondo ezik dago eta ez du etortzerik izan azkenean. Mari Jose Telleria ere ari da orain, beste hainbatekin batera altzuzan, gaizkaren herri munduan, Danok Oteiza beste proiektu badago, urria ere, badakizue nolakoa denez, Erdi Aroko egutegietan eta beti urria gertzen da, hori herriei eskurre ematen eta gauzak, azken urteko azken ustak eta biltzen ari gara, gero negua luzea izaten da eta gauza asko bildu behar ditugu. Kulturaren munduan ere askotan hori gertatzen zaigu, ez? Udan gauzak gelditu egiten dira, edo bestelako gauzak izaten dira. Irailean norbait hasten gara martxan, orain urria azaroetan topaketa jardunaldiak eta alakoak pila izaten ditugu, hain zuzen ere larunbat honetan bertan Gordailuan egingo dugu Burdina Pirineoetako ondare eta Pirineo guztietatikan etorriko zaizkigu agenteak,
Alegia, ari garela, ezin iritsirik ari garela, eta orduan hau ere horretan sartu dugula, baina, bueno, egin behar da. Egin behar da orain, egin behar da gehienez ere azaruan, ze gero badakizue, abendua huts, gaba huts, jaia huts, eta urtea bukatzen da, eta beste ziklo batean sartuko gara. Orduan ordurako ja Santagedan sartuko gara berriro, orain honekin geldituko gara, eta hitza pasako diot Gaizka Aranguren. Mi esker, Xabier, eta mi esker jardunaldi hau aurkezteko gonbitea egiteagatik, Arantzadiri eta Gipuzkoako Diputazioari dagokionean. Egia erran, aurkezpena egiteko iruditu zaidan modurik egokiena da, azkeneko urte hauetan, kultura ondare inmaterialaren kudeaketara eraman nauen barne hausnarketaren zatitxo bat bintzatzuekin partekatzea. Eta hain zuzen ere gero hori harilkatzea, gau beltzaren ospakizunekin edo ekimenekin, ezta. Eta hori eginen dut. Nola nahi ere, eta zuk aipatu duzunez, gau beltza datorkigu hain zuzen ere urte sasoien aldaketa batean, ilunak nagusitasun hartzen dio argiari, eta gainera udazkeneko fruituen ugaritasun garai batean, baina zuk ere zer aipatu duzu, azken aldi honetan ematen du iraileko inistorrak egiteko garaia guztura ezote den aurreratzen hasi, urrian egon beharreko urrak irailan hartzen ditugu, eta ez dakit nik azaroko azak ezote ditugun urrian biltzen hasi beharko, dauden aldaketak aintzat hartuta, ezta, eta horretara egokitu behar dugula. Aurrekoan Pirineoan buelta bat ematen milelarik, horretan pentsatzen egon nintzen, izan ere, hori, iraila hasieran hartzen dira azken aldi honetan urrak esate baterako. Bueno, zuekin partekatu nahi nuen hausnarketa da hain zuzen ere iruditzen zaidala, gaur hemen horren adierazgarri izan daitekelako ere, kultura ondare inmaterialaren kudeaketaren bitartez edo zengiza kolektiboren iruditeria elikatzen dugula, ezta? Eta azkeneko urte hauetan horretan jardun dut eta uste dut hemen zaudeten asko ere bai horretan diharduzuela. Hildo akademikotik, ikerketaren hildotik eta herri ekimenaren hildotik ere bai. Eta zentzu horretan gau beltzarekin bukatuko dugu, baina uste dut Euskal Herrian bereziki sensibleak izan garela aspaldiko parte zain zuzen ere kultura ondare inmaterialaren adierazpide ororekiko, eta, penintsulan barna alako jardunaldi, kongresuetan, ibiltzen naizenean behintzat, beti gauza bera erraten digute, ezta? Kau, zuek hor esaten dutenean Euskal Herriarren nahi dute, baina ez dute Euskal Herri erraten. Zuek hor badaukazue sentsibilidadea. Hor badaukazue diru eta sentsibilidadea. Eta horregatik egin ditzakezu egiten dituzuen gauzak alor honetan, ezta? Eta uste dut ez zaiela arrazoirik falta. Zergatik dago sentsibilitate, dirua dagoen ala ez beste kontu bada, betik esibiliko gara ziurraski, baina zergatik dago sentsibilitatea, sentsibilitatea dago ziurraski gure identitatea bera arriskuan ikusten dugulako eta identitatearen galeraren arrisku horren baitan nabari dugulako gu egiten gaituzten ekimen herritarrei eusteak bere biziko garrantzia daukala, ezta? Hain zuzen ere, gure iruditeria kolektiboaren elementu eratzaileak direlako. Gero errepikatuko duen esaldi bat ja aurreratuko dut eta da, askotan marketing kanpaina honitzetan, irakurtzen duzuna zara, esaten da, ezta? Edo, ez, jaten duguna gara. Nik aspaldidanik azpimarratzen dut, elkarrekin egiten duguna gara. Eta batez ere elkarrekin ospatzeko, ongi pasatzeko, eta herri garela adierazteko modu kontziente inkontziente batean egiten ditugun gauza guzti horiek egiten gaituztegu. Eta zentzu horretan, gau beltza bezalako ekimen batek ere, gu egiten gaitu, ala ez. Ala bai eta ez. Eta hori gaurko egunean zehar seguru gau beltzari buruz sakon lan egin dutenek emanen digute
erantzun bat baino gehiago, eta ziur aski erantzunak baino gehiago, normala den bezala galdera bat baino gehiago. Bueno, zentzu horretan, aipatu nahi nuen, ez? Kultura ondare inmaterialaren adierazpideekin lan egitea, bitartekari lanetan aritzeak garrantzia berezia daukala, lekuan lekuko iruditeria kolektiboen biziraupenean. Eta gure herriaren kasuan, hain zuzen ere, bizirautearen hildoan ezin bertzekoa delako. Bai lehenagotik datozkigun herri ekimenak, eta baita bidean sortzen direnak, aldatzen direnak, berregokitzen direnak, denak horiek. Uste dut, bestalde batetik gaur egin nahi nuen bigarren hausnarketari dagokionez ez dagoela gauza ondirik eztabaidatzerik, badirudi ja danok bat etorri garela kultura ondare inmateriala esamoldean, ze urte luzetan ibigara, ondari euki ezina erraten, edo bestelako esamoldetan. Materia gabea, kultura materia gabea hitz egiten. Nik gogoratzen dut najeran elkar ezagutu genuenean, orduan materia gabea, euskaltzaindiak hori hobesten omen zuela edo, baina, bueno, bizten da ez duela arrakastarik izan, dira, terminologiak ezkaitzala bana. Egia, baina uste dut, alde horretatik duela zenbait urte, bilera batzuk egin genitun, batzar batzuk egin genitun hemen Donostian, hain zuzen ere Euskal Kultura Erakundea, bertsolari elkartea, ondare elkartea, eta gu geuk horrelako hiztegi bat osatzea aldera, gure ezagutza arlo honetan, eta hori izan zen lehenengo esamoldetariko bat. Eta egia da guk Patxi Salaberri euskaltzainaren nolabaiteka aginduz, materia gabea erabiltzen genuela hasiera batean, eta gero nik uste dut ja adostasun puntura iritsi garela kultura ondare inmateriala esamoldearekin, ezta. Bueno, lehen erran bezala, uste dut gaubeltzara garamatzan hausnarketa generikotik partikularrena honetan, elkarrekin egiten duguna garela. Honetan, beste euskal pentsalaren azpimarratzeko batek aipatzen zuen adierazgarrienetako bat zentzu honetan korrika izan dela. Eduardo Apodakak lan bat dauka horri buruz, lan sakon eta trinkoa honi guztiari buruz, eta aipatzen zuen korrika zela ziur aski gaur egun Euskal Herri mailan giza kolektibo gisa gehien gu egiten gaituen ekimena, ezta? Eta behar bada ez zaio arrazoirik falta, naiz eta korrikak batez ere barnebiltzen dituen jende euskalduna, euskaltzalea eta gutxienez euskararen kontra ez dagoena, eta Euskal Herrian horietarik ere bada, euskalde batzutan, beste batzutan baino gehiago. Azken hausnarketa gaubeltzari ekin baino lehenago, eta da transmisioaren beharra. Nik uste dut hain zuzen ere gaubeltzaren ekimenarekin hau ere oso modu nabarmenean agertu da, taupa ekimenak aurrera atera duen proposamenarekin, hain zuzen ere Jaime Altuna eta Josu Zaitak egindako lanean oinarritutako ekimen horrekin, eta edozeinen esku jarri dituen baliabideekin, transmisioaren beharrarena, ezta? Eta transmisioaren bidea duela hamarkada batzu eta gaur egun ez dira berdinak. Guk aspaldi ikusia dugu eta horregatik lan handia egiten saiatzen gara memoriaren bilketa eta transmisioan, izan ere ahozko memoriaren bitartez hain zuzen ere pantailetara eraman ditzakegu gaur arte belaunaldiz belaunaldi egiten zen transmisio hori, dagoeneko ematen ez dena, edo apenas ematen dena. Belaunaldien arteko denborak eta espazioak gero eta gutxiago dira, gero eta txikiago eta gutxiago, eta pantailetara eramaten espaldin bat ditugu, garai batean zuzenean transmititzen ziren eduki horiek, pantailak beteko dira beste eduki batzuez, eta beste eduki horiek eraginen dute hurrengo belaunaldien iruditeria kolektibotan. Egonen dira iruditeria kolektibo global aberatsagoak, eta iruditeria kolektibo lokal, nazional, segun eta norenak diren, pobreagoak, ez. Zoparen teoria horrek dioen bezala, gero eta marmita handiagoak zopa berdina egiten jende gehiagorentzat,
eta marmita txiki, zapore desberdineko zopekin, gero eta txikiagoak, gero eta zopa gutxiagorekin elikatzeko, eta gainera zopa horiek hodeietara doazenean irakiten eta ur-lurrin bihurtzen direnean, batez ere marmita haundien edukia eta zaporea daukate, eta horrela gero ikusten ditugu mundu osoko hiri nagusietako etorbide nagusiak denda berdinekin, eta gero eta espektakulo berdintsuagoekin leku guztietan, eta gero eta eduki berdintsuagoak pantalla guztietan mundu guztian. Horrek suposatzen duen kultura diversitatearen gainbehera gisa, ezta. Eta horrekin guztiarekin gau beltzara gatoz, urte osoan, urtean zehar egoten diren kultura ondare materialaren agerpide desberdinen artean, azkeneko urteetan modu berezi batean, modu globalizatu batean indarra handiena hartu duen ekimenetako bat, eta horrek hain zuzen ere lehen egiten nuen hausnarketa guzti honen kezka zehatza piztu duena, izan ere, jakin badakigu lehenagotik ere, gurean bezala munduko leku gehienetan urteko sasoi honi aurre egiteko, edo ospatzeko, edo bizitzeko egiten ziren ekimenen artean Euskal Herrian ere gau beltza edo animen gaua bazegoela, baina badirudi berriro ere esnatu behar izan dugula nazioarte mailan eta mundu anglosaxoitik etorri zaigun Halloweeneko ospakizunarekin, eta gogorarazi digutela izan bagenuela hori ospatzeko gure modua. Horrek ez du erran nahi, modu horiek egokitzen ez direnik, tanok dakigu kultura ondare materiala bizirik dagoen zerbait dela, eta berez dinamikoa dela, eta egokitu egin behar zaiola egunerokotasunari, eta landa mundua eta kalearen arteko distantzia handia da, eta Euskal Herrian gero eta hiri gehiago dago, eta landa eremu gutxiago, Gipuzkoan izan ezik, behar bada, hor mantentzen duzue orekarik handiena, Euskal Herri mailan ziur aski, baina, argi dagona da, globalizazioak indartutako, marmita handi horrek indartutako, festa egiteko modu horrek eragin zuzena daukala, marmita txikiek produzitzen duten zoparen transmisio eskasagoarekin. Eta horren aitzinean, erreakzio bat egotea, uste dut onuragarria izan daitekela, ez bakarrik gau beltzari dagokionez, baizik eta bestein bat agerpideri dagokionez ere. Nola nahi ere, gaur gau beltzaz ari gara, eta gaur beltzaz lan handia, sakona, eta biziki eskertzekoa egin duten pertsona batzuen iritzia jasoko dugu, hausnarketa, eta seguramente proposamenak. Hau da momentua, beraz, jende aurkezteko, ez da baite? Bai. Bale. Niri tokatzen zaidan ez pixka bat hau dinamizatzea, edo eginen dudana da lehenengo hizlaria aurkeztu, horratzean jarri da, baina, ez dakit, hona etorri behar du, nik hitz emanen diot eta utziko dut hemen bakarrik, ez? Eta hor, hobe entzuteko, bikain. Utziko diozu Josu Ozaitari lekua, Xabier? Bai, horixe. Josu Ozaita etortzen den bitarten, Josu Ozaita Azpiroz, Ibarratarra da. Ibarratarra ala Ibartarra erraten da? Ibartarra. Ibartarra. Hori jan egin behar da? Ados, ez, interesgarria. Bakizu Iruñarekin arazo asko ditugula deklinatzerakoa, orain hasiko tena izen Ibarrarekin arazoak izaten. Ibartarra. 2025ko Donostiako zinemaldian Eusko Label sailean lehen saria irabazi du. Azkeneko berria delako zaipatzen dugu lehenik eta behin, Atxa mikrodokumentalarekin, ikatz txondorraren prozesua azalduz. Josu ere Montxo Armendariz bere garaian bezala lanara joan zaigu, Biloriara. Gaur egun Jose Miguel Barandiaran katedrari esker doktorego tesi egiten ari da. Hitzaldi honetan, gau beltzaren inguruan eginiko bere ikerketez jardunan du. Antropologia sozialen graduatua da, eta antropologiako masterra du Euskal Herriko Unibertsitatearen eskutik. Bere ikerkuntzak Euskal Herriko gastronomia eta ospakizunen inguruan zentratu direla esan dezakegu.
2015ean Juan San Martin beka irabazi zuen Jaime Altunarekin batera, hain zuzen ere Euskal Herrian gau beltzaren ospakizunen bueltako ikerketa etnografiko bat egiteko. Eta honen harira, itzalitako kalabazen berpiztea lan argitaratu zuten 2018an, euren eskutik. 2017an ere, Jose Miguel Barandiaran beka eskuratu zuen Edurne Urrestarazurekin batera, zeinaren emaitza Arabar Errioxako etnokultura edo enokultura sarea argitalpena izan zen. 2019 Gipuzkoako Foru Aldundiak argitaratua. Ikerkuntza akademiko guzti hauez gain, bestelako argitarpen divulgatiboak ere osatu ditu. Horien artean ditugu Gau Beltza, Txalaparta argitaletxarekin, Aurrentzako Ipuina, San Ferminetako azken ritua, Bilabesaren entzierroa, horren berri zuzena badut, geuk argitaratua, Ibarrako piperraren inguruan diharduen piparra liburua, Ibarrako udalak argitaratua, eta Berastegiko artzaintza kulturaren inguruko B edo ma. Beti zalantza izan dute, soinu hori B edo ma izan behar duen. Argitalpen hori Berastegiko udalarekin. Eta, aipatu behar dutenen, jakin badakidalako hemen ez zegoen arren, Lesakako lentzeroari buruzko lan antropologiko batean ere parte hartu duela hilabete batzu. Zure esku, dena, entzutera noa. Eskerrik asko Foru Aldundiko kultura saiai, hau antolatzeagatikan, Arantzari hau bideratzeagatikan. Sekulako poza da jardunaldi hautan egotea, guan dela 10 urte pentsa ezina zen momentua ez. Guan dela 7 urte ingenuen etnografia Gau Beltzan ingurun, eta ordu zehoztikan gauza asko pasaia ez. Gau Beltza azkar zabaldua, mugimendu asko dago, ordun guan dela 7 urte etnografia ingenuen oso herri gutxitan zegoen Gau Beltza, Oiartzunen eta beste 5-6 herritan gu bila genuen unai izan ospatzen, baina gaur egun da fenomeno bat asko zabaldu dana. Orduan, nik ustet interesgarria dela ere bai tarteka, abiadura honen baitan geratzea eta olako forok sortzea, mereziulako ere bai gelditzea eta hausnartzen astea honekin. Nik, guain urrian 31 bat, azaroan 1, azaroan 2, nire txekitako oroitzapena da, santu guzti neuna ez, azaroak 1, nik gatzen datoketan oroitzapena da, txikitan jantzi behar genuela zapatak, alkandorakin, kanpo santua jun, loreak jarri gura itu nahi eta monai, eta gero bazkari familiara egite genuela ez. Eta izan nahiko ohitura zabaldua. Baina halako baten desagertu nintzen, nire bizitzan behintzat ez zoken presentziaik, eta ustez beste askoren bizitzan ez. Gero, ikuste genuen bai, noni eta Jaime antropologia ikasten eginen duela 10 urte, alare kalkulokin ezko ez gain gaztek, berandu hasi ginen ikasten antropologia, eta orduan ikuste genuen bai, egunen honbeltan mugimendu asko zeudela ez, genuzken oroitzapen hoik, ja ez zienak realidade, gero ikuste genuen aurrak bai, halako baten Euskal Herriko kalek hartzen eta Halloween ospatzen. Eta gero ere bai, Oiar Arabala zan blogen, egunkaritan de bai halako albiste bat, guraituen amonak eta duela markada batzuk eta kalabazak eta arbiak eta laportez ikustela, ustu, arpegi forma eman, kandela bat jarri eta bideskinetan jarri jendea beldurtzeko, ez? Eta izan gutzako ere bai, impactu egin zigun albiste bat, ez? Eta sortu ziguna olako erakargarritasun bat barneratzeko ere bai. Eta gero ikuste genuen bai, herriatzotan bazuela olako ospakizun batzuk, Gau Beltza, Arimen gaua, eta esan genuen, gutzako antropologia ikasten eginean, bakizu beti ohiturak eta herrituk eta aztertzen, orduan gutzako oso erakargarria zen, Xagerrek esan duen bezala, guaintxe bertan, momentu hortan gertatzen ari zen fenomeno bat zalako, eta hor antropologo bezala sartzea, barneratzea eta ikerketan nahitza oso erakargarria zalako. Orduan, Juan San Martin bekai eskerrak, ingenuen ikerketa hori duela 7-8 urte. Eta genuzkan, galdera horiek, ez? Zer da Gau Beltza, zer gertatzen nahi da? Noiztikan, nola, nun, genuzkan erantzunak ez genuzkan, da galdera pila bat genuzkan.
Orduan, momentu hartan ikusten genunakin, egin genituen elkarrizketak, gure ikerketan oinarritu zian adineko galdetu genion, gero behaketak eta presentzia handi hartu zuten, eta gero ere bai aurrekin egin nahi genuen. Osa, nahi genuen aurrekin egon, aurren iritzia jakiteko, behien bizipinak jasotzeko, eta behien ikuspegik eta bai jasotzeko. Orduan, realidade bat zan Halloween zuela Euskal Herriko kaletan, eta bai azkar zabaltzen. Gehien bat, 21. mendetikan aurrea kalean behintzat, ez? Lehenagotikan baneuzkan beste referentzia batzuk, pelikulenak eta ospatzen zala, baina beti urruneko gauza bezala, baina alako baten kalean ospatzen hasi zen. Eta kalean ospatzen hasi zen, aurrak beraiek behien burua antolatuta. Askotan izaten zen, plana da, etxe baten gehatu, mozorro jantzi, beldurrezko pelikula bat ikusi, kalea atea, txirrina jo, truko tratu esan, eta goxokik bildu, eta holaxe ibili, ez, kalean ibili. Askotan gainera, kuadria txikitan, ez da izan ekimen bat antolatu izan dana atzen antolakuntza handi batekin edo diru laguntzakin. Ez zan iniziatiba bat, askotan aurrak beraiek mugitzen dutena, ez. 7, 8, 9, 10 urtekin, elkartu, iluntzean, eta gero ere bai, indarra hartu zabaldu da asko, eskolatan eta ingeles klasetan da erabiltzalako Halloween, aitzakia bate bai, ingelesa beste modu baten erakusteko. Eta gero ere bai, dakizuen bezala, bihurtu delako produktu bat kontsumoa zabaltzeko, ez? Ikusiteko bai entorren nahi ez kaldean, daia ikustea armak, sarea, Halloween, da bai, deigarri bat kontsuma bultzatzeko, edo sendabi ban, Portaventuran, Warnerren, hor sortzeian mugimendu guzti horiek. Eta gero ikuste genuen bai, gau beltza, harimen gaua ospakizunak zeudela Euskal Herrin. Esan dugun bezala oso herri gutxitan, gu orduan ibili ginean, Elgetan, Oiartzunen, Bergaran, gero ere bai zeon Lekeition katu beltzeguna, netzeu denola herri asko ospatzen zena, ez? Gero berezia izan zen bai, Mutrikun gau beltza ospatzen zen, ja 80. hamarkadan, baina beha bakarrik izan, bere herria, ez? Egoan dela, 30 urte, baina gaur egungo nahiko antzekotasunakin, baina zan herriko ospakizun bat, ez? Zan gau beltza, eta eragile diferente parte hartzen zuten, literaturako beldurrezko ipuiak eta kontatzen zian, ekimen diferentek, eta gero zokaten halako beldurrezko desfile bat edo kale zea bat, eta gero gauen parranda gotezen da, baldintza zan denak beltze zuen bartzutela. Orduan, igual, aurreneko gau beltza izango da, esango dugu, Mutrikukoa. Eta gero, ikusi genuen gau beltza, ez? Eta gaina gugute ginen galdetzea, eta gehienan bat zan ideia zan, berreskuratzeko ideia hoi, o asmo hoi. Eta bai, gure ituan amonak ospatzen zuten, eta orduan berreskurapen hori guk jartzen genuen fosforitoz, gidoi arten aztertzeko idea bezala, ez? Berreskurapena dan, bai edo ez. Eta gero, batenak zian euskeraz, gero batzutan eba izan reakzio bat, aurrak ospatzen hasi zialako Halloween, eta orduan, igual, aixialdi taldek, edo gurasok, edo reakzio bat beste zerbait eskaintzeko alternatiba modun. Gero ere bai batzuk lanketa berezi egin da, adinekoek galdetuta, eta gero ere bai esango dugu gauza diferentzek antolatuta, ez? Eta bakoitza dauka igual bere nortasuna. Askotan, beldurri ibilbide bat egotea, antzerkia, txalaparta, beldurrak, gero bai gaztaina jateia, beldurrak paperetan idatzi eta suta botatzeia. Hor ikusiko du ere bai, herri bakoitzak bere gau beltza propio dela, ez nuke esango, ez da bi gau beltza berdina daudenik. Orduan hor, aniztasun handia daula esango nuke. Adibidez, baina ikusteko zaniztasuna daun, ikusiko du bideo bat, hau da errenterioretako gau beltza, ez dakizun bat urtean ezkiten, baina indarra handia hartu na, ez? Ikusiko du bai, herria handi baten dala gau beltza, eta
Ikusi duzu bai, gau beltza, ez dela landa eremuko festa bakarrikan, hiri bai kontestun bai antolatzea, eta antolatzea gaina indarra hondikin ikusi zuen, iruditan ikusi zuen bezala ez. Hau antolatzeu ikastolak, baina dauka atzetikan laguntza edo elkarlan bat, beste 15 taldekin batea. Daude txalapartarik, mendi elkartea, antzerki taldea, eta dantzarik, eta orduan da zerbait esango dugu, herri mugimenduk edo herriko eragile desberdinak antolatutakoa. Goin ikusiko dugu herri txiki bateko gau beltza, noni guain bertan bizi naiz, Baliarrain 140 biztalde, orduan alderaketa handia ez, 140 biztalde. Hasi zen antolatzen duela 7 urte, eta bertako formatua desberdina da ez. Arratsaldeko bezperan egiten da kalabazan tailerra, orduan da elkartu aurrak eta gurasok eta kalabazak ustu, arpegi forma eman, urrungo egunen gau beltzen erabiltzeko. 6etan plazan elkartu, ja mozortuta, baldintza ere bai, aurra jarri zutena zen baldintza mozortuta, bestela ezin zutela gurasok ere parte hartu. Orduan, behientzako garrantzitsua da gurasok parte hartzea, ez? Ez izatea behien kontua bakarrikan, gurasok bai mozortuta egotea. Danbolinan gaztainak jan, eta gero, bakoitzak papertxo baten beldur bat idatzi, behiak bizitzan daukan beldur bat ez, eta gero suta bota ez, erretzeko eta desagertzeko beldurroi. Gero, kanpaia jotzea herrikok, eta halako baten herriko farola guztik itzaltzea, orduan ja gau beltza hastea egitazko gau beltza ez. Zatik, gaur egun gaua da, baina farolak daukan argi guztikin ez da inoiz beltza. Eta orduan, egun hortan gau beltza egitazkoa bihurtzea ez. Eta orduan ja izarrak eta dena ikustea, bestela ez dela ikusten. Eta iterutena da, umek elkartzea elkarrekin, bezperan indako kalabazak hartu eta herri guzti dintzar jartzeko uste metxerokin kandelai sua eman da. Gero, elkartu, herriko guztik, 140 biztanlegea, aurrak adintarte baten, berez da Gipuzkoako herri gaztena, ume pila bat da, baina hainbeste ez. Orduan, gonbidatzeko uste behien eskolako lagunak ikastegitako, orduan ja taldea ere bai handia da, eta behiek eutea arro azkenen behien lagunak ikotzeielako gora ez, eta behientzako da gau beltza behien herriko ospakizun berezi bat, eta hoi arro kontatzeko ez. Eta gero egitea puska biltzea, edo etxe-etxeko eske erronda ez. Da, eskean ibiltzea, etxe-etxe eta esaldi bat esanez. Esaldia da txingili, txangili, txango, gau beltza, beltzago, kalabazek argituko, jana eman arte ez geha jungo. Orduan da, txirrina jo, esaldi iriki, esaldi hori esan, eta jendek emate jote janaria. Bada, igual tortilla patata, edo bizkotxo bat, edo xolomo tomatekin, orduan janari hartzea. Janari hartzea eta tratore baten biltza janari guztia, eta gero jutekea herriko elkartea, dena maietan jarri, eta orduan izatea afari merienda edo zea bat ez.
Eta gero bukaeran, ja afaltzeanen, gero egotea beldurrezko ibilbidea. Eta beldurrezko ibilbidea, izatea herrintzear, gauen ja, marrakaldea, taldean elkartuta, eta ibilbide bat, baina eta momentu desberdinak edo eszena desberdinak. Eta hau urtero kanbiatzen jutea. Orduan, gero aipatuko jo ez, baina aldaketa daudenak. Orduan ikusiko dugu bideoa, holaia esandakoa irudikatuko zu errexago. Ongi etorri denoi Balarraingo gau beltzea, gauik beltzenea. Gora Balarraingo gau beltza! Danbolinen karraka, gaztainek, basoko goxokik bueltaka. Gure beldurrek paper baten idatzi eta erre ingoiteu. Gure burutatik desagertzeko. Beldurrak erreta geho, gaztainerrek! Bero! Kanpaiak mezulari izango iteu. Benetako iluntasunan abisue pasako diguen. Eta gau etorrikoa. Benetako gau beltza. Euskal Herriko neguko jaietan garrantzi izan duen ohitura eta gukoain berreskuratu deuna. Etxez etxe puskabiltzea, etxe bakoitzak sorran daukena eman eta denok konpartitzeko. Agur lagunak, agur. Eriotzaik beldurra dieu noski, baino erio, ez etorri gure bila, ez deu presaik, eta segizazu denboa luzen olaxe, gu agurtu gabe. Piskat egin dugula, ikusi ze forma diferentan antolatzean gau beltza, nahiz esan duen bezala aniztasuna handia dago, herri bakoitzak bere forma hartzeu, eta orduan denak desberdinak dira. Gero, Norrafien genuen dela 8 urte, berezia izan zen Nafarron topatzea txinurriak herritua, ez? Hau ospatzea azaroak baten, eta forma da, herriko umek elkartzea plazan 12, eta ibiltzea etxe eskian goxokik, ez? Eta galdetzen genuen, eta da ohitura bat oso aspaldiko, ez? Galdetzen genuen atxuna monai, eta bai ez behek ospatze zutela umerzianean, da behien gurasoke bai, orduan da ere bai, ez? Berezia topatzea hoi, ez? Aspaldiko ohitura bat, eta egun honen bueltan, eta eskian ibilita, eta aurrak diela protagonista. Handik mantentzeia, etxauri bai aran da, bai bile ginen bide horretan, berasko ginen, Arraizan, etxaurin, eta bertan eukitzeu esaldi bat eskian aitzeko, ez? Badibidez, Arraizan zan txinurrie mandurrie, kan txinurrie,
paternainen txinurrie, mandurrie, alagatan txinurrie, bide horretan txandulo, mandulo, etxak kastainaz. Orduan da, gare baten botatzean gaztainak, eta gaur egun botatzea gehiago goxokik, nahiz eta handikan gaztainak botatzean. Gero bai, ospakizun berezi bezala gaztainarre eguna, ez? Ospatzen dana azaroan bigarren astelenen, gehien bat Eibar ingurun da mantentzea handikan. Handikan mantentzea, igual esango dugu ikuspegi bat elkartzeko jendarte bat, okaderrian, o familian. Leheno gaizokan igual indar gehiago, harimak honratzeko egun bat zalako, ez? Guain igual pixua galdu edo izaroi galdu, guain igual esango dugu gehiago dela gastronomikoa o elkartzekoa, baina leheno bai zala harimak honratzeko egun bat. Orduan ikusi duen bezala, Euskal Herrin forma diferentek daude, ez? Egun berdinan bueltan, ospakizun desberdinak. Ikusi duen bezala, Halloween, Santu Guztin eguna daukeu, Gau Beltza dau, Arimen eguna dau. Orduan, festa baten bueltan daude balio diferentek, izara diferentek, ikuspegi desberdinak eta planteamendu desberdinak bai, ez? Gero ere bai daukeu genukan zea zan, galdera zan, ez? Oier Arala zan blogen daula irakurrita eta gero albiste bihurtu zana hainbat komunikabidetan. Ze historio zan, ozertzan kontu hoi, adinekok garai baten, behiek umek zianean, duela markada batzuk, kalabazekin jolasten zian egun hoi, ez? Orduan goibili gehian galderak egiten, elkarzetak egiten, Euskal Herri guztien zehar, eta topatu genuen nahiko orokorra zala hoi. Osea, aurrak zianean, batzutan arbiare asko aipatzea, arremolatxare bai, eta kalabazare bai batzutan. Gozan, baratzatikan kalabaza bat lapurtu, azkenen elkartu laguna artean eta bihurrikeri moduntzan lapurtu, eta gero jarri iskinen jendea beldurtzeko, ez? Eta behide honola jendea beldurtzean. Orduan, nahiko orokortua zen ohitura bat zen, baina asko zen bihurrikeri modun, ez festa modun, edo ez erritu modun, ez? Eta gutxio Gau Beltza izenakin. Gero gaina kontan nuki behar dugu, hortzeon testu ingurua, dela zala testu inguru kristaua. Fetxa hoen bueltan sinisten zan, edo uste zan, harimak etorri itentziala. Orduan urriak 31 azaroak 2, harimak etortzen ziala, eta orduan izaten dizen egun batzuk bai oroitzeko, baina bai beldurra sentitzen ziren egun batzuk. Orduan, nahiz eta udazken guztien zehar arbiburukin edo kalabazakin egiten zen bihurrikeri hau, egun hauen bueltan protagonismo gehiago zeukan edo zentzu gehiago zeukan, azkenen, ez, testuinguru hortan beldurra gehiago sortzezulako. Hemen Lesaka eta Bilaonako bi aipu. Eta hemen ahotsak.eusen, Halloween, bueno, pues hori egiten zan gure herrian, mutilak, gabian, kalabazak usten zituzten, ite zizkioten begilak eta sudurren zuluak eta kandela bat sartzen zioten piztuta, eta emakumeak errosa joti gesten zianean, kale estu batean jartzen zizkioten haiek. Eta esaten da, joalien, oso hain Halloween. Hori, ikusi denik gure herrian, udazkenian, azaroan. Hori zitesan, beldurtzeko... Pues, eta bakizu, mutil zarro bek ez dakizela, Andre guztik. Eta mutila, bueno, bildurtu eskilau. Esango doi nahiko orokorra zala, ez? Euskal Herri guztien itezana. Baina jende galdetzen, noiztikan dator, nungoa da, eta nik ez dakit noiztikan hastean, ez nungoa da, azkenen ez dakit tradiziok de zerbait momentu baten hastean, o zoze purua dian, ez? Bai esan, igual sustrai luzek dauzkala, edo behintzat, lehenago ere bai, egun honen bueltan bazaudela ospakizun desberdinak, ez? Hor, Europan indarra handia zeukan Samain festak, eta egiten zen, justu data hauen bueltan, ez? Artzantzan da ingurun hartzai herritan dare bai, urtea bitan banatzea, ez? Bat da urtea ardikin mendia jutean garaia, maiatza bat inguru hortan, eta gero bigarren aldia da azaro baten, fetxa hauen bueltan, ardikin herrialdea gesteian
egun hauek, ez? Orduan hor bazauden, 2-3 egun, pixkat ziela parentesi modun, transiziozko garai horiek, eta horiek zian hildakoak oroitzeko egunak, eta hor zeuden erritu desberdinak. Sukaldeen hildako horren jakik goxo jarri, edo plater bat utxa utzi behagoatzeko hor zeuden erritu desberdinak. Gero, kristautasunak, 8. menden, Hortuko Aita Santuk nintzun santu guztin eguna jarri, egun honen gainen, azaroan baten dakigun bezala, gandikan mantentzeala. Eta hor, azaroa 2 da hariman eguna, eta hor badaude ere bai, orduan, erritu kristau batzuk, 8. mendetikan, iaia gaurraino iritsi dianak. Eta gero, Samain festa horren lotura batekin, edo ari batekin, Halloween festa daukau. Halloween festa, batez ere mantendu zuten inglesak eta irlandesak, eta gero, 19. menden zehar, 18. mende amaieran, immigrazioa handian zen estatu batuta, irlandesa asko eta ingles asko juntzian, eta beraiekin batea eman zituzten behien ohiturak. Hasiera baten zen, 20. mende hasieran, behien komunidadeko festa bezala. Baina orduan, estatu batuak ikusi zuen, komunidadea sortzeko, identitate bat elikatzeko erritu behar zitula, eta orduan Halloween hartu zuten festa bezala edo tradizio bezala behin identitatea eta komunidade hori elikatzeko. Orduan, estrategia bat markatu zuten, ez? Azkenen zela kurrikuluman gauzak egin, telebistan zabaldu, pelikulak egin, hori sortzeko estatuetako ohitura bat, ez? Eta hala lortu zuten, eta bertako festa bezala irudikatze dugu gaur egune bai. Gero, kapitalismoen bidez, denodakikun bezala eta globalizazioen bidez, mundu guztien zabaldua, eta iaia mundu guztiko festa baten bilakatua, ez? Orduan, hor ikuste duguna da, hor mugimendu asko daudela, ez? Ikuste da, hasta egutegia nola idan kanbiatzen, ez? Duela urte batzuk lurrakin loturiko egutegi bat zeon, San Juan sua, neguko solstizioa eta alako ospakizun desberdinak, gero kristautasunak horren gainen edo azkenen sinkretismo baten modun hor gauza batzuk mantenduz eta bere gauza batzuk jarriz kristo egutegi bat sortu zen, ez? San Anton, San Blas, beti santu gainen jarrita, eta gaur egun ikuste duguna da kapitalismok markatzula ia gure egutegia, ez? Daukeu San Valentin, daukeu Black Friday, daukeu Halloween, daukeu udaberriko oporrak, orduan, jazte santuk ez dira, jadeia udaberriko oporrak, ez? Orduan da, egutegi bat, igual, kontsumo ikuspegitikan jundana moldatzen. Orduan ikuste duen bezala, egutegiare bai moldatzen jutea, eta hor bai zentzu hartu. Orduan, ikuste duena gabeltza hariman ingurun, azken finean identitate eta esaldi ikuspegitikan lan duala, balore batzu barne biltzen ditula, esango genuke tradizio berri bat dela edo berri interpretatutako tradizio bat dela, berreskurapena baino gehiago, eta bere baitan hartzaitula balio desberdinak, ez? Gero aipatuko dituen bezala. Orduan, nik ikasi nunan azan gehien bat, ikerketa honekin, etnografia honekin, tradiziok bizik daudela eta tradiziok denbora guztin moldakorrak eta aldakorrak diala. Orduan, ez da zerbait estatikoa baizik eta zerbait denbora guztin bizik dauna, ez? Eta gero ere bai, aipatuko genuke patchwork o sinkretismo ideia, ez? Tradizioa eta azken finean ez da zerbait aislatuta dauna eta bakarrikan ospatzen dena, ez? Azkenen bizigea mundu baten eta eragin desberdinak daude, orduan tradizioak bai eragin desberdinak, nahasketa desberdinak dauzkate. Orduan, importantea da tradizioen ingurun hausnartzeare bai, ez? Tradizioen puntu importante bada emozioak sortzeik ustela, gero taldetasunan bai eragite dutela, gero tradizioen baitan bai balore desberdinak egoteiela eta transmititzeiela ere bai, eta bai esan duen bezala mugimendun daudela. Horra aipatzezun Durkhemek, ez? Errituen inguruko autorizatzaile nagusi izan zenak, irakinaldi kolektibo bat eutzazala, ez? Bangenepek esaten zuen igarotze errituak ziala, ez? Faseetatik beste igarotzeko garaiak. Gauboltzen honen boltan esango genuke udalatikan negua igarotzeko
aldi badala, ez? Gaina ordu aldatzea guain, ja esan duen bezala gaizkak argia ja murriztu ditea arratsaldeko partetan behintzat, etxeatu itegea gehiago, ja ez gara berandu arte plazan gehatzen, baizik eta ja goiz afaltze dugu, orduan da fase baten bezala sartze dela neguko fase hori, ez? Eta baina aipatuko dugu, gau beltzan barrun, herri batzutan dauden sustrai batzuk, adibidez, euskal kulturarekin halako ari bat edo harremana daukatenak. Hau da, puskabiltzea, ez? Euskal Herrin banatzaia festak bi alditan dira, neguko festak eta udako festak. Udalako festak dira, jendea nahi dut kanpotikan etortzea, jende gehiago mobiltzea, udalan da, neguko festak dira gehiago barrua behi da, edo komunidadea behi da, eta orduan izatea ez da izaten kanpotikan etortzeko jaia baizik, eta herrin bertan egiten dianak, eta pixkat komunidadea behi da, edo komunidadea indartzeko egite dianak. Hemen garrantzia handia dukiguna da, izan da, puskabiltzek edo eskerrondak. Azkenen bai zalako modu bat simplea festaiteko eta ondo pasatzeko. Dala komunidadeen zehar, etxe biltzea, bertan sobrantzukaten janaria eskatuz. Batzuk txerri helko zuten orduan, da horren txistora zeuzkaten, beste batzuk ogia ingo zuten, eta orduan ogia daukate, beste batzuk sagarda, orduan bakoitzak aportatzezun sobrantzukena, o ematea zeukana, gero dena batea festa egiteko, ez? Orduan, ikustetzen bezala, presupuesto gutxi dauka, eta gero bakoitzak alduna emateu, eta gero gaina komunidaden ospatu egitea, ez? Ikusten baduzu neguko festa horietan garrantzia handia dauka puskabiltzek edo esker ondak. Santa Agedan aipatu zen bezala, adibidez bai, garrantzia handia dauka. Gero egon ginen adinekokin eta umekin, ez? Etnografia hau egiten. Eta konturatu ginean bi mundu desberdin bezala ziren. Ez da hamarkada gutxi batzuk dauden tarten, bi mundu o bi Euskal Herri desberdin, ez? Adineko galdetze genienean, esatezi guten, oroitze zuten, kristautasunak sekulako garrantzia zeukala behien bizimodun, ohituretan eta izateko erane bai. Eta heriotzak bai, bestelako protagonismo bat edo garrantzi bat zeukala edo esango deu herritukin oso bideratuta o markatuta zegoela nola ospatu eta nola bideratu, ez? Esatezi guten adibidez, hildakoa pertsona bat hiltzezanen etxen okitezala, etxen okitezan gorputza, 3 egunetan, eta horren egiten zen gau bela, dela hildakoa zaintzea. Eta hildakoa zaintzen parte hartzezuten, bai familikok, etortzezen beste eretatzen bizi izan familikok, edo bizilagunak, edo lagunak, orduan zen, bai ez, 3 egunetan hildakoakin elkar bizitzeko momentu bat, eta hildakoi zaintzeko, ez? Eta bai hildakoi oroitzeko. Gero duten zian bai hilbidek edo hildako bidek, zala baserri ere mutikan herria bideen hildakoa eramateko bideak. Azken zen baserritikan herria, ematen zalako kaja bizkarren. Eta orduan herriatzutan mantentzia gandikan harriak deskansatzeko, kaja guzteko, eta orduan horriteko geldialdia. Orduan, nola ez genekin noiz etorriko zen heriotza, bideoik beti auzolanen garbituko zian bazpare. Orduan zane bai, hilbideek garbikuta mantendu zehatzeko, ez? Eta gero, zeuden sinesmenak, ez? Hildako bat zehonen etxean, lehioa iriki berari juteko, teia bat mugitu, edo ispilua tapatu, harimak bere burua ez ikusteko. Eta gero zeuden bestelako sinesmenak, ez? Gauen kanpaiak entzunezko eta oihartzuna luze izanezko heriotza zetorren, edo oioak kukurruka, edo oiarrak, oioak iten bazun, edo oiarrak gauean, zan bai seinale bat bezala. Horren hortze den bai seinale batzuk, ez? Txakurrak otsoan ulua bezala entzuten baldin bazan gauen. Horren heriotzak esango du presentzi handia zeukala, eta gero gaina elizan zeuden erritu horiek, ez? Hileta elizkizuna, bederatzi urrena, urteroko santu guztien eguna, orduan zeon erritualki oso antolatuta eriotza kudeatzeko. Eta gero kontrara galdetze genien aurrei, ez? Eriotzan ingurun. Eta ziren momentu batzuk oso deserosok, azken zalako gu bai deseroso galdetzeagatik hori umei, eta umeek deseroso, igual gai hori ez talako
asko lantzen, ez dalako asko pentsatzen, eta tabu baten bezala bilakatuta dalako, ez? Esaten ziguten bai, adineko batzuk adibidez, behin lagun bat hildakon behin biobak ez zela jun tanatoria da zer ez, umek babestu bezala heriotzatikan. Eta herrituak gaur egun, igual ez daudela, nora ez baten bezala gaudela gizarten, ez? Heriotza tabua bihurtu delako, nahi dugu tanatoria dau industria egune baten, herri egunetikan aparte, horreitea tramitea biegunekoa, eta aldan modun burutikan kendu edo desagertu arazi ez, baina azkenen heriotzak bestelako lanketat eskatzu ez, bestelako herritu batzuk, zaudena bideratu inbarra dago. Orduan hor gaude gizarte bezala esango dugu nora ez baten. Orduan, gau beltza esango dugu dala ere bai, aukera bat heriotza presenteago egiteko, heriotza beste modu baten lantzeko, eta heriotza ere bai bizidunen parte dela sentiko arazteko. Egia da gau beltza batzutan, iaia ez daukala heriotzak presentziek, baina egia da ere bai gau beltza batzutan heriotzak presentzia handia daukala. Adibidez, aurten lezon inbaute gau beltza, urte batzu damak ezkite, eta bertan sortu dute aurten pertsonaia bat, izango gana pertsonaia zentrala gau beltzeko eta herio izen hau. Orduan modu baten heriotza landu ingo dute ez. Orduan da heriotzan presentzioi edo zehoi bintzat lanketa edo hausnarketa egiteko aukera bate bai gau beltza. Gero beste elementu bat da garrantzitsua, esan duen bezala gau beltzen, kalabazana ez. Eta ez kalabaza plastikozkoak, igual kalabaza plastikozkoak jende lotzen ditu Halloweenekin. Eta hemen bai daula adinekon, Aitona Amonen memoria hortan berreskurapen bat ez, dela barazoko kalabazoik erabiltzea, oik ustutzea eta oik erabiltzea. Gero beste elementu bat beldurrana ez. Aitona Amonen galdetzen genenen, adineko galdetzen genenen beldurran ingurun esaten zuten behiek bizitzela beldurrez, denbora guztien beldurrez zokatela ez. Beldurra zieten gurasoei, beldurra zien irakaslei, beldurra zien apaizai. Orduan zen, beldurra ere bai izan bere garaia hartan hezkuntza modu bat esango dugu, arauak markatzeko modu bat. 10 minutu. Vale. Eta gero, galdetzen genuen, ikuste genuen aurrekin, gaur egun gaurrekin ikuste genuen justu kontrakoa, ez? Disneitze bat edo pixka bat beldurragatik babestu ikendik eula gaur egun, ez? Orduan, behintzako ere bai gau beltzen, eta ospakizun hauetan sustoa edo beldurrik ito jaukitza, behintzako sekulako erakargarretasuna dauka edo mugimendua dauka. Bero beste puntua esan deuna da argitasunana, ez? Gare baten, ibili ginen etnografia egiten, komentatzen zuten ez zela beste farola. Osa, ez zuen farola bat herriko plazan eta jazta. Eta gaina ez zuen gurasoak etxean juten behien bila etxea juteko autoz. Jumar zuten etxea, obaserria, oinez. Orduan zan momentu bat beldurrezkoa edo sortzezune errespetu askotan gaina kinkekin juten zian. Eta orduan kalabaza bat ikustea iuntasun hortan, bai zela zerbait beldurgarria, ez? Orduan, iluntasuna edo gau izaera hori, ikusi duen bezala farola guztiak itzaltzea, bai emateiola ia, ze horrek eskenatoki bat edo atmosfera bat beldurra sortzeuna. Ikusi dut kalabazak. Ikusten bezala bai, kalabazak ez da bi berdin, ez? Gero bakoitzak azkenen behar nahi duen arpegi forma emateio, orduan bai eskolanak egiteko aukera emateu. Gero ere bai mozorrok ez, mozorro diferente daude, batzuk trapukin, beste batzuk arpegikin, baina igual ezaugarri bat izango litzeke sormena erabiltzea, norberak sortzea bere zea. Gero polikia da gaur egun hemen gaude gau beltzen ingurun jardunaldiak antolatzen, baina polikia da aurrek bai eragin dutelako olako mugimendu, ez? Indute bai akuilu lan hori, ez? Berik hasi zen Halloween ospatzen aizienen heldungan, askongan, ezin egon bat sortu zen, eta orduan hasi ziren helduak azaltzen gu jolaste ginen kalabazakin, da orduan harridura horrekin ikerketa sortu eta gau beltza festak eta zabalduia. Orduan hor aurran agentzia hori, ez? Eta gau beltza antolatzeko nik uste importantea dela aurrekin kontatzea. Askotan ikendeuna da gau beltza antolatu heldun ikuspegitikan, baina behin prozesun sartzen baldin baitugu aurrak berezi goiteia edo beto funtzionatzen dute.
hemen jaian ingurun ze garrantzitsu dian jaiak antolatzeare bai, ez da jaiak festa bakarrikan da ondo pasatzea ez, bestelako eragin nabarmenak dauzkate, kolektibotasunan eragiteu, identitatean eragiteu, emozioak asko mugitza ikuste. Eta bain saiatuko naiz, azkenengo 10 urte hautan, ikusita gau beltzak ze balio edo izaera edo indargune hartu ditun, ez? Adibidez esan duen bezala, puska biltzen berreskurapen bat ematea dauke gau beltzaren bidez, ja desagertzen ari izana Euskal Herri. Gero, beldura eta iluntasuna lantzeko aukera emateu. Guk aldetzen ginen umei, zatik antzan behintzako erakargarria egun hau esaten zuten. Da lagun arten, igual aurreneko aldia lagun arten gauen ateratzea. Gero dau goxokik edo gaztainak jateko aukera. Gero dau beldurra eta sustoa bizitzeko momentua. Mozorrotu itegea eta gero ere bai, susto horrek ematen dizun adrenalina puntoi bizitzezu. Orduan da, festa bat asko erakartzaileena edo erakargarretasun handia daukana, ez? Eta fruitu lehorrak gaztainak adibidez, ez? Guk irudikatzen jau, umentzako goxoki dira erakargarri, baina goxokik azkenen astero jatek ikuste, eta ikuste genuen behientzako gaztainak ere bai berezik dira. Azkenen bai urten behin jatek ikustelako, eta orduan behientzako goxoki bihurtzea ere bai gaztaina horiek. Bain bukaera joango naiz ja azkarrago. Azkenengo 10 urte hautan hausnarketak, gukin genuen ikerketa, gero ez du jarraitu ikerketan, baina bai adi egon gala pixkatze gertatzen nahi izan ikusten. Eta ikusi duguna da, batzutan imaginatzen dugula antropologoa kultura deskribatzeko bezala, ez? Baina nik bai esango nuke antropologoke bai informazio asko biltzeula, ikerketa bat egiteu, eta gero ere bai bere aportazio ditu, o bere sormena aplikatzeu. Orduan nik bai ustet, hor sormenak bai, tradizio hautan, eragin aukela, eta antropologok eragin aukela. Igual da momentu ere bai antropologon lana aldarrikatzeko, ez? Askotan imaginatze dugu, bakiu arkitektok diala beharrezko etxeak egiteko, bakiu irakaslek hezkuntza pedagogia eta lantzeko personak behar diala, eta igual kultura, festa eta tradizioak antolatzeko garaien, antropologok ezinbestekok diala barneratu behar genuen eta zabaldu beharko genuke. Orduan gu geneukan gau beltzan ingurun informazio asko, ikuspegi desberdinak, herri desberdinetako ereduk, eta erabaki genuen gau beltzan ingurun teoria guztioi praktika ematea, ez? Orduan taupakin, topagunekin garaia hartan, genuen lanketa, gau beltza nola zabaltzea zeon, o zer eukibartitun, ze puntu garrantzitsu eukibartitun, o zertzan gau beltza behare bai, ez? Hor, adibidez, genukan zalantza, ez? Gau beltza hori man gau, orduan jabagenekin erabaki horrek eragina aukiko zula. Gero ere bai, nahi genuen zabaldu ikerketa hau aurrei, eta orduan ezkak esan duena, txalapartakin genuen ipui bat, dela umentzako bezala kontatua, baino ikerketa barne biltzezuna, ez? Orduan behieke bai, hola, ikerketai jasotzeko edo zehatzeko. Eta gero, hainbat hitzaldi eta eman diteu. Gero, ebai ondorio nagusi bat tradizioen zentzumenoi esan duguna, ez? Batzutan tradizioa bizi dugu zerbait betikoa bezala, ukiezina dana, estatikoa dana, baina iten baldin badazu klik bat tradizioa biziba bezala dana, aldakorra dana, moldatzen dana, bestera batea ikustik ez du tradizioak bai, ez? Orduan, gau beltza esango dugu ez dela berreskurapen bat, ez nuke esango berreskurapen badanik. Gau beltza izenak inetzen leheno festaik, baina bai dela berreinterpretazio bat eta sustraiak dituna euskal kulturan leheno ikusi duen bezala, ez? Baina igual da gaurkotu o berreinterpretatu, eta horretik funtzionatzu igual hain ondo. Daukelako erakargarritasunoi edo daukelako gaurkotasunoi. Gero, batzutan bai, ikusi duen sormenare bai dau tradizioan asko, igual ez da aipatzen asko, ez? Emateu dela zerbait estatikoa eta errepikapen ideia hori daukeu, baina bai dau sormen handia, ez? Balearrainen damak ezkita 7-8 urte gau beltza antolatzen, nire umek 7 urte dauzke, orduan behantzako betikoa da, bizi guztiko ohitura bada, eta ez dira egon bi gau beltza berdin. Osea, denbora guztin, gau beltza guztik desberdinak izan dira eta bakoitzak bere nortasuna daukigu. Batzutan igual, antolatzaileak ez zelako hain motibatuta. Beste batzutan igual COVID antzalako. Beste batzutan igual eguraldi txarra indulako.
Eta gero ere bai, bere izaera propioan gatik. Gauza batzuk errepikatzea, baina beste batzuk sormenan baldintzatu, ez? Badibidez, gaueko beldurri ibilbideoi urtero moldakorra da. Batzutan aipatzea igual Patxi Errementarin historioa, beste batzutan Mari, beste batzutan igual eriotzak presentzia gehiago hartzeu, nagustasun gehiago hartzeu, gaur aurten adibidez, Basa jaunek hartuko protagonismoa gehiago, hildako ze bat egongo eta besti batzuk egongo ja, orduan, bizi dauden gauza da dira, ez? Gero bai, hausnarketa bezala, emateo euskaldunok beti enbar daula justifikatzen gure ohitura dira aspaldikok gala forogatzeko bezala, ez? Hemen gaudela beti denikan bezala, baina igual bada garaia bai gure buri emateko askatasuna ohitura moldatzeko eta zatikanez tradizio berrik sortzeko, ez? Azkenen bai oso politika dalako tradizio berri bat sortzea momentu honetan eta ikustea denboran bai mantendu itala. Ja bukatzeko bi gauza, aipatu, Euskal Gintzatik bai gaueltza guztik euskaraz dira, igual azpi marratu inbarko litzeke, eta topagunek, otaupak, hor argi ikusitzen aukera bat, ez? Azkenen dalako komunidadeko festa bat, emozioa asko muitzeituna eta euskaraz dana. Orduan, euskaraz izate horrek, euskarain ikustet emate joela ere bai balio bat, ez? Eta ikusi ere bai, azkenengo urteotan ez da pentsatu inpas egoera baten bezala gaudela, gaubeltza izan dela adibide eta fenomeno bat zabalduana eta oso ondo funtzionatu duena. Gero ere bai bukatzeko, heriotzan gai aipatu deuna leheno, ez? Heriotza lantzeko aukera bat emateu, zatik herritu zaharrak baztertzen aigea edo uzten aigea eta berriak ez dira sortu. Baina orduan heriotza hoi ez da lantzen. Orduan heriotza lantzeko ere bai behar dira bai momentuk, bai oroitzeko, gaubeltza herriotzetan ikusi dugun bezala. Ere bai herritu berrik sortu beharra daudela, azkenen herrituik bai ditutelako gure gorputzan barrun behar diteun ze horiek, ez? Eta ikuste dugu hain psikologiak ordezkatzea dela herrituk diteun funtzioi edo beharroi. Gero arrisku bat bai ikusten nahi naizena, nahi patu Xabierrek, diarion ikusian bezala, ez? Gau beltzare bai eduki sustutzeko arrisku izatea Halloweenen sinonimo bat, Halloween euskeraz, gau beltza jarri eta punto. Hoi bai arriskoi badau, ikusteana bi gauza, ez? Herri askotan dau kezka bat, hausnarketa bat, informazioa jasotzeko gogo bat, nola zeatikan, nola antolatzeko, nik uste festa gutxitan indala olako lanketa aurretikan hainbesteko hausnarketakin, gaueltzakin gertatzea herri askotan, baina gero bai dago arrisku bat, Halloween jarri horrez, gaueltza jarri, eta orduan bai, nik uste egoera hortan, momentu hortan gaudela, ez? Asko aia zabaltzen gaueltza, askotan fundamentu handikin, baina ere bai iritsiko momentua ikusiko duguna gaubeltza eskaparatetan, gaubeltza eroskiko apaletan eta gaubeltza asteburu pasa oporreta juteko. Eta bukatzeko fenomeno oso berezia dela urte... Bukatzeko seguro, eh? Bai, bilerro. Fenomeno oso berezia dela, urte askotan asko zabalduana, eta berez, antropologo bezala bertan barrun neotea, sekulako izan dela, baina nik ustetela, nahiz eta 7-8 urte pasaian, antropologiatikan ikertzen jarraitu beharko litzekela, garrantzitsu dilako festak bai gizarteantzako eta bai komunikadeantzako. Baina hortako baliabide behar dela eta hortako gehien bate bai baliabide ekonomikok. Eta eskerrik asko. Eskerrik asko, Josu. Eta nekane, bai? Barkatu? Azkenen aldatu dugu. Ados. Oier, jode. Nik errepasatuan euken bertzearen aurkezpena, nekanerena. Orduan erreza behingo duzu, Bueno, hurbiltzen zaren bitartean aurkeztuko zaitut. Bueno, Elgoi Bartarra, kasu honetan deklinatzeko arazorik ez daukat. Oierara Olatza Arrieta antropologian lizentziatua, kazetaritzan lizentziatua ere bai, dantzaria eta ikertzaile kulturala da. Bere ibilbidean zehar, praktika artistikoa eta hausnarketa teorikoa uztartu ditu. Kezka, argia eta aritz dantza taldeetan dantzari gisa aritu da. Eta 2002an dantza.eus proiektua sortu zuen. Euskal dantzaren inguruko komunikazio, prestakuntza eta zabalkunderako plataforma dena.
Euskal Herriko Unibertsitateko Mikel Laboa katedraren baitan egin zuen doktorego tesia, Euskal Dantza tradizionalaren bidezko genero eta identitate eraikuntzari buruz, genero identitate Euskal Dantza tradizionalaren eraikuntzan izenburupean. Komunikazio eta kultura arloan ere jardun handia izan du, ETB-n eta Elujarren lan egin du, kultur eta zientzia proiektuetan, eta urte luzez, dantza irakaskuntzaren eta sustapenaren inguruko egitasmoak gidatu ditu, hala nola, dantzan ikasi programa, Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzaz. Kulturaren Euskal Kontseiluko kide ere bada, besteak beste Gregorio Santa Cruz dantza maisua eta Euskal Dantza Etxepare Institutuak argitaratua euskaraz, gaztelaniaz, ingelesez eta frantsesez lan horien egilea da. Gau beltzari dagokionez, Arraulotza arimen gaueko tradizio zaharren funtsa berreskuratu nahi zuten lehen ikerketa antropologiko modernoen aitzindaria da. Festa honen ospakizuna gogoratzen zuten pertsona helduen testigantzak jasoz eta honen inguruko artikuluak argitaratuz. Bere ikerketen emaitzak azalduko dizkigu hitzaldi honetan. Dantzari gaurrez. Bueno, nahi badeozu ingo du pixka bat, Venga, bukaera. Bueno, egun hon eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Zait oso erreza izango Josuk indun aurkezpen ederran ondoren zerbait gehitzea edo, bueno, eta saiatuko naiz nire bizipenetatik egitea ibilbide hau, hain zuzen ere, pixka bat, nik nundik nora ikusi, sentidu eta bizi izan dudan, Josuk ondo definitu duen bezalago gertaera edo gertakizun antropologiko oso niretzat behintzat ere interesekoa izan dena. Nik ezagutzen nun gaba beltza, horrela deitzen zioten mutrikun, eibartarra naiz adopzioz behintzat, gaizkak onda aurkeztu nau, jaiotzez elgoi bartarra naizela, baina umetan aldatu ginen Eibarrera, eta, naiz eta kilometro gutxitan etorkinen zera hori daukat, inongo ez izate hori, Eibarren elgoi bartarra eta elgoi barren eibartarra, maltzagakoa naizela esaten dut gehienetan erdibide horretan. Eta, gure inguru horretan dago mutriku ere bai, eta gazte garaian, jakin genuen, zela parranda aitzakiren bat mutriku aldean azaroko lehen asteburuan, eta hasi ginen bertaratzen, eta horrela ezaguten genuen gaba beltza. Berez, nik gaba beltzerako lehenengo bisitetan ez nun interes antropologiko handirik izan, ez pasen gauaren beltzean, taberna zuluetan aurkitzen nituen festa zantzuenak. Baina, gerora jakin nuen, ari zirela, ez? Horrela iragartzen zuten, gaba beltza, eta, sasoi hortan ere, hasita zegoen, hemen Donostian, beldurrezko zine astea, eta hor ere, Halloweeneko estetika eta kontuak ere aipatzen ziren behin eta berriz, eta nire ez jakintasunean mutrikukoa ere hildo berean lotzen nuen, hau da, Amerikanada bat egokitzeko aitzakia besterik ez, eta kostaldekoek barnekaldekoentzat badaukate zartada pixka bat, ez dakigu zera ez, itxasoko gezak eraginda edo zer, baina ez genien kasu handirik egiten. Baina, 2000 urteetan ja sartuta, Eusko Ikaskuntzaren folklore sailaren bilera bat neukan Bilbon, eta Bilbora joan eta erdigunean egoitzara, Eusko Ikaskuntzaren egoitzara nijoala, pasatu nintzen horrelako bazar txinatar edo todo a 100 edo ez dakitzela izango zen. Eta atentzio eman zian, eskaparatean zenbat eta horrela Halloweenekin lotutako salgai zituzten. Eta kuriosidadea jota, barrura sartu nintzen, niretzat guztiz arrotza eta amerikanada bat zen ura, eta zaten benetan, hemen hasi gera olako gauzakea saltzen ere bai, laster zer izango da, Thanksgiving Day edo Black Friday, Black Friday bai, hasi da ere. Sartu nintzen barrura eta galdetu nion saltzaile ere izu, baina hemen
hau bat ere saltzen ari da. Eta berak oso esan ziren, beira, urtero aurreko urtearen bikoitza ekartzen dut eta dana saltzen dut. Eta ni zur eta lurriatu nintzen, pentsatu nuen, eskerrak Eibar Bilbotik urruti dagoen, naiz eta besterik pentsatu Eibar beren burua bilbotar txikitzat daukaten eibartarrek, baina aurrera egin nuen nire bidean eta sartu nintzen Eusko Ikaskuntzaren egoitzan, eta orduan, han ziren folklore saileko kideekin partekatu nuen ikusi berritakoa. Eta danak esan zieten, model, baina hori kontu ezaguna dek. Baina ezaguna zer? Hemen egiten zirela kalabazak eta bestia, eta ni, zera, ikusi izan banu bezala marziana bat harrituta. Etxera itzuli eta hurrengo egunetan aitarekin partekatu nuen kontua, baina aldi berean, zera, Eusko Ikaskuntzako folklore saileko lagunek, eta bide batez nire pena agertu nahi dut, Eusko Ikaskuntzaren ibilbidearen momentu batean, folklore saila den ibilbide hori eten egin zelako. Eta, pena esan dugu dut, iruditzen zaidelako horrelako lantaldeak eratzea asko kostatzen dela, eta gero, momentu batzutako, desenkontru edo zeren ondorioz, babes faltaren ondorioz, desagertzen direla, eta horrek izan dezaken ekarpena gure gizartearen eta gure kulturaren ikerketarako neurri batean etenda geratzen dela bide horretatik bintzat. Eta, hasi nintzen pixka bat, haiek aipatzen ziaten kontu hori esaten, segoratzen dut Josu Ramon Larrinaga batek edo Emilio Xaberduinaz batek aipatzen ziatela heriotzaren inguruko herrituen artean eta etnografia bilketetan, tarteka agertu izan zirela horrelako kontuak. Agian ez zitzaiola beregiko arreta eskaini izan, baina, pixka bat harakatu ezkero kontu horiek agertzen zirela. Bai agertu ere, izan ere urte batzuk lehenago, Eusko Ikaskuntzaren kasunetan antropologia eta etnografia sailak jardunaldi batzuk eginak zituen, 2001ean, antropologia eta erlijioa bigarren jardunaldiak, festak, erritualak eta identitateak. Eta hor aurkeztu zuen anuntziaranak honako artikulu hau, jaietako esken erredundantziaren zentzua. Datak oso garrantzitsuak iruditzen zaizkit, ze batzutan adanismoa eta hemen nik nire burua garbi eta argi kokatzen dut, errepikatzen dugu baita gure burua antropologo eta ikertzailetzat daukagunok ere. Hau da, zerbait beti deskubritzen ari gara lehenengo aldiz eta gehienetan beti da norbait aurretik hortik pasatu dena, eta kasu honetan esango nuke argi handiz, argi zehatz eta handiz. Anuntziaranen artikulu hau, nik beranduegi, urteetara, bazterrak nahazten ibili ondoren zenbait urtez irakurri nun, naiz eta ordurako, ikusten duzu, desente aurrea hartu zigun, artikulu horretan daude, nik gaur egun Euskal Halloween gau beltzarimen gaua nahi duzuen izen horrekin deitu dezakegun hori, aztertzeko, pixka bat jarriko nituzken oinarri ia gehienak. Eta gainera, geziekin asmatzen du bete-betean. Ikustu dut egiten duela, analisi oso zehatza, oso zehatza eta argigarria. Nik hau irakurri nunean, esan nun, ez dut iaia ezerrez ekarpenik egin, anuntzik egina ez zeukanik. Gauza gutxiren batzuktan nik agian jarri dut beste foko bat, baina iruditzen, eta gaur egun ere, eta pixka bat gaurko jardunaldi honetarako berri irakurri dut, eta jarraitzen du izaten erabateko aktualitatea.
Gai honen inguruan sortzen zaizkigun kezkak eta ardurak eta analizi, kategoriak guztiak jasota daude lan horretan. Eta, 25 urte baditu dagoeneko. Eta, anuntxina bezala, anuntxina aurretik, nik aipatzen nuen, hasi nintzela ere, kide horien, folklore saileko kide horien gomendioa jarraituz, pixka bat gaiaren inguruan irakurtzen, aurkitu nituen lehenengo biak bereziki, gero Bidadorrena beranduago iritsi baitzen, baina Mikel Aranburu Urtasun eta Gabriel Inburuzketaren bi artikulo eman zidatenak bere momentuan beste ikuspegi bat gertatzen ari zen horretaz. Batez ere, Nafarroa aldeko, eta esango genuke kasu askotan, Iruñerriko, eske erronden, umeen eske errondei begiratzen diete artikulu hauek, eta biztaratzen dute errealitate bat, ordurako ezagutzen nuna neguko beste garaietan, neguko festen beste aroetan, baina ez nuena hain argi identifikatua hain zuzen ere neguko festen hasiera alde horretan. Eta, txinurriak dira hoietako batzuk horrela ezagutu izan dira, baina, nik pixka bat horren izendapen horren baitan jaso ditut edo jarri ditut guztiak, iruditzen zaidalako metaforikoki ere gaur kontatzeran atorrena entzate interesgarria izan daitekela. Hemen aurkituko ditut, nik gero, pixka bat zetorren horri aurre egiteko proposatuko ditudan ordainak. Hau da, iristen direan truko trato zera hori, importatu edo hori, horren aurren ez dugu, baina hemen badauzkagu, era horretako formulak, euskeraz, gazteleraz, bin arteko nahasketakoak, latin zantzu batzuk ere zenbaitetan, baina, eta asmatutako berbakerak edo izkerak beste batzutan, baina jolas dezagun horiekin, eta asma ditzagun berriak, baina ez ditzagun erosi kanpokoak hain merke. Eta hori guztia batu zen ere bai, etxeko esperientziarekin, aitari galdetu nion, ez galdetu, ez da urrik ere eman, harrek esan ziezadakenik, nik ez nekienik, eta bakarrik aipatu nun gaia, hau gertatu zait, eta bestea, eta ze kuriosoa, eta kontatzen aia izen, guk umetan horrelakoak egiten genizkien. Eta, nola eta, baratzetara joan, eta horra gertuko dira zenbait elementu, nik uste dut oso garrantzitsuak izango direnak, gero, hau, gertatzen ari zen hau, gure identidadera edo gure aurrekoen historiara lotzeko, Eta izango da, batez ere gure aitak arbiak aipatu zen, gure aitak inoiz zigun kalabazarik aipatu, eta gero, nik han eta hemen horren galdeketak eta egin izan ditudanean, 10-8 nire inguruan bintzat arbiak aipatu izan dizkit. Eta horrek badauka zera bat, arrazoi bat ere bai, arbiak garai batean ugariagoak ziren baratzetan, arbiak ganaduarentzat ere landatzen ziren, eta kalabazak pertsonek jaten genitun, beraz, behin baratze batera lapurtzera sartuta, arbi bat edo beste lapartu ezkero ezan kontu larria, baina kalabaza bat, amigo. Eta hor daude ere beste elemento batzuk, zuloa egin eta kandela jarri, jendea beldurtzen ibili eta abar, baina aitak aipatzen zuen, inoiz ez zuen mozorro hitza erabili izan, baina bai
erdi ezkutatu edo esatezun edo maindire zar bat edo mantain bat edo zerbaitekin, bere burua gorde, eta sasi, itzal eta ilunpe artean horrekin jolasten nahi zirela. Badago beste elemento bat oso importantia izango dena, eta nik uste dut gaur daño ez dugula asmatu horri dagokion garrantziarekin begiratzen, eta da, hau, honen protagonisten adina. Honen protagonisten adina, Ureita Zizurkilren jaiotakoa, eta Zizurkildik Elgoibarrera 12 urtekin etorritakoa zen. Familia oso aldatu ziren, aitonak gerra ondoren abertzaletzat identifikatu zutenez, zeukan praktikante lanpostuak kendu ziotelako agintari frankista berriek, ez? Eta orduan, Zizurkildik alde egin beharrean gertatu ziren. Eta horrek markatzen zidan niri pixka bat adin kontua, aitak esaten zuen Zizurkildik Elgoibarrera aldatu aurreko urte apurretan izango zela. Horrek esan du 10-11 urteko bueltako kontua dela. Eta nik hemen honetaz pixka bat galdetuta ikusi dudanean bada adin bat errepikatzen da. Eta hau garrantzitsua da, ze azken urteetako oro har, gizartean edo zein jarduretan, baina baita ere dagozkigun folklore eta kultura eta gizarte aktibitateetan gure edo festen edo antolatzen ditugun ekitaldien hartzaile, ustez hartzaile franja asko jaitsi da. Gaur egun umeak esaten dugunean eta umeentzat egiten direnean gauzak hitz egiten ari gara 3, 4, 5 edo 6 urteko adinekoetaz. Eta askotan gau beltzarekin ere antolatzen diren ekitaldiek horrelako adintarteak izaten ari dira jomuga. Hau alor guztietan gertatzen ari da, eta da folklorearen infantilizazioa, aipatzen duguna, eta horrek hainbat ondorio ditu, ari gera ume txikiei begirako mundu bat eraikitzen, nun garai bateko munduak ez ditun ume txikiak ezertarako ere aintzat hartzen. Ez da beste gaztetxo hauek ere, orain prenerabetzat jo ditzakegunak. Eta hain zuzen ere, hau oso importantia da. Ze adin horri inoiz ez dio kasurik egin. Ez da, esango nuke, ikertzaileok edo antropologoek edo folkloristek ere. Eta hori da beste arrazoietako bat, gai hau hain berandu detektatu edo azaleratu izanana. Ze adin, iaia existitzen ez den gizartearen parte bat da, eta esango nuke gaur egun ere libre xamar jarraitzen duena ibiltzen. Eta orduan nik nire tesia aurreratuko dizuet hemen, eta da momentu honetan gau beltza dela umei begira egiten ari garen ahalegin bat, baina Halloweenek jarraitzen dula bizitzen, reproduzitzen eta konsumitzen, eta bereziki konsumitzen, prenerabeen franja horretan, irizmena, gure irizmen gaitasuna utzaren parekoa den horretan kasu gehienetan. Bueno, orduan, aipatu bezala, eta ez dute gehiegi luzatu nahi ere aurretik Josuk aipatutako kontuekin, eta baina, hor nik bai ikusi nun, bazetorrela zerbait gure kontroletik kanpo zegoena, eta gure kontroletik kanpo horretan, gutxienez markatxo bat, edo lekutze bat, edo zera bat egiteko ahalegina egin nahi nuela, gutxienez nire ingurune, gertuko ingurunean. Eta hori azten da nire seme-alabetatik, egun batetik bestera etorri zitzaizkidalako esaten, Halloween eskea egitera ateratzea zijoa zela. Orduan,
Inbluzketak eta Bidadorrek eta Mikel Aranburu Urtasunek egindako bilketetatik jaso, eta hasi nintzen haiek proposatzen. Bai seme-alabai eta baita ere gurasoen elkartearen bidez beste batzuen seme-alabei, eta egiten nijoan guzti hori blogaren bidez pixka bat komunikatzen nuen, eta horrek ekartzen zuen horrelako soka bat, ezta? Eta, bueno, formula horiek. Azken batean, hain arrotza gertatzen zitzaigun zerbait, ingleseko trick or treat hori, arrotza zaigu, baina truko o trato, esango nuke esanahiaren aldetik ere ez dela ulertzen, ez? Eta, zerbait, kanpotik datorkiguna, eta gainera ez duguna ulertzen, ari ginen erreproduzitzen, eta, bueno, gutxienez disimulatu pixka bat, ez? Eta, bueno, adibidez horietako bat, nik seme-alabei proposatu niena, Xanduli Manduli Kikirrikiren, Beasoain Egilor inguruko horren, etxen behuzten nuezesaki, ordezkatu nuen emango xokiak guri, eta seme-alabek erosi zidaten, eta iraunzun horrek bizpahiru urtez. Bizpahiru urtez. Horren eraginkortasuna ez dut uste, gero, hori bera guraso elkartean aipatu, eta handik pixka bat gehiago zabaldu zen, nik blogean ere aipatu nuen hori, eta, bueno, momentu batzutan iritsi zen, lehen Josuk aipatzen zuen, segun nun aurkitzen dugun ja gauza batzuk, ja ez dakigu ondo ari geran edo okerrari geran, ez? Baina merkataritza zentroetan ere hasi nintzenean horrelakoak ikusten, bueno, alde batetik, esaten duzu, bueno, euskerazko keinutxo bat, baina ez dakit asmatzen ari garen, ala ez dakit nora garamatzan honek. Beste gai bat hemen gurutzatuko zaiguna izango da temporalidadea edo egutegiaren kokatzia. Guk nik bai aurretik bibliografian irakurritako gauzetaz, bai etxean entzundako etaz, eta baita ere, jendeak esaten ziaten etaz, animen eguna, tradizioz hori da, erabilizan den terminua gehien ere erabilidanean, animen gaua izango litzateke inglés gaeliko naste horren egokitzapen bat euskarara ekarrita, euskaraz dakagun zerakin, baina animen eguna, berez, eta bat egiten dute jendearen ohiturak eta kristau tradizioak, santu guztien egunaren ondorengo bi egunak, normalki, baina ohituretan ez zen horretan ardu handirik. Hau da, normalki ospatzen zuten santu guztien egunaren inguruko gauetan, batean edo bitan, egokitzen zen horretan, ez? Gehienetan, logikoena, ondotik. Ondotik, bere zentzua daukalako, hildakoak zerura bidean joan, eta bidea aurkitu ezin da, hemen alderra geratu zaizkigun harimak izan litezkelako beldur eragile ondoko egunetan, edo, pixka bat zera. Orduan, horrekin nun ja lehengo talka nire seme-alabekin. Nire seme-alabak oso garbi izan zidaten. Ez aita, okar zaude. Halloween, irako faltadia 23 egun. Osea, zenbaki zehatzetan, ni ibili behar izaten ez egutegian ikusteko, ez dakizuen, baina Eibarren lehen aipatu du Josuk ez, Gaztainerre ohitura dagoela, Eibarren eta Soraluzen. Eibar eta Soraluze, Eibar eta Plaintxi, gertuko historia tensio sokatira harreman oso bizia izan duten bi herri dira, ez geranak konpartitzen dugunak historia eta kultura oso bat, baina ez geranak ados jartzen, ez da Gaztainerre eguna kokatzeko orduan ere. Eta adibidez, Eibarren Gaztainerre eguna da animen egunaren ondoko lehenengo astelena,
eta luzen da Domu Santu egunaren ondoko lehenengo astelena. Orduan, gehienetan berdina gertatzen da, baina tarteka, asteburu nola eroriko eta Domu Santu eguna nola eroriko, astebeteko aldea izaten da. Eta hori izan daiteke liskar motibo ikaragarria, noiz ospatu behar dugun Gaztañerri. Orduan, ni eztabaidaren kultura horretan, baina termino horietan ezia izan naiz, eta lako batean, etortzen eskizien behala izaten dira, Halloween da urriaren 31. Eta gaur egun nagusitzen ari den zera hori da. Niretzat txorrada bada, baina oso esanguratsua. Oso esanguratsua, ze azkenean ikusten du noraino dagon gure gaitasuna datorkigun inbazio kultural horri aurre egiteko. Marka txikitxo batzuk egin ditzakegu, baina agintzen dunak erabakitzen dunean zerbait, nekez emango diogu horri buelta. Eta nork agintzen du? Disney Channelek. Seme alabairik galdetu nien, hori nola dakizu eta esazieten Disney Channel jartzen du. Faltan 23 días para Halloween. Eta Disney Channelek erabaki badu urriaren 31 ospatu behar dugula mundu osoan Halloween, ahaztu zaitezte, beste Gaztañerreko eztabaidetaz. Eta hori bezala, beste elementua nik agian atentzio gehien jarriko dio dana, arreta gehien eskainiko dio dana, mozorraren kontua izango da. Oso garbi identifikatu nun hau guri zerbait saltzera zetorren inbazio bat zela, eta hor elementu oso importante bat disfrazak izango dira. Hau da, disfrazak saldu eta konsumitu ditzaten gure umek, gure umen gurasoek, eta azkenean merkataritza industriak urtean zehar beste oparo bat aurki dezan. Orduan, horren aurrean garbi identifikatu nun nazan bat, estatu batuetatik zetorkigun Halloween inbazio horretan ere, kapitalismoaren eraldaketan nabarmen bate egon zela, 20. mende hasierako estatu batuetako Halloweenak mozorroak ziren, hain zuzen ere, bere izenak euskaraz oinarrituik adierazten duen hori, eta da zure burua ezkutatzea. Ez zerbaitetaz disfrazatzea, baizik eta zure identitatearen eta nortasunaren ezkutatzea. Eta gainera horrek ahalbidetzen du ez bakarrik simbolikoki hemen atzean jokatzen ari garen lehen aipatzen nizuen arima galdu horien joko hori, baizik eta komunitatea egituratzeko bide horretan, igarotze erritu baten ezaugarri oso nabarmenak agertzen ditun joko batekin. Eta joko hori da elkar errekonozitzia. Ezkerrondek komunitatea kohesionatzen dutela askotan aipatzen dugu, baina hori ahalbidetzeko ezaugarrietako bada, eta hori benetan funtzionarazteko, da ume, nerabe edo gazte komunitate horiek bere esparrua, bere lurraldetasunean ezagutzeko aukera ematen dielako ezkerronda edo kuestazio batek, eta hori oso garrantzitsua da, komunitate batentzat, jakitea non bizi den, eta zeintzu diren zure bizitza esparruaren edo zure herriaren mugak eta lurrak eta bideak eta etxaldeak eta baserriak, eta hori ezagutzeko bide bada, baina pertsonak ere, nor bizi den etxe bat koitzean, eta aldi berean, etxe bakoitzeko bizilagun horiek ere, urrengo urteetan, helduen komunitateko parte izango diren, gaztetxo horiek ere hasten dira identifikatzen. Eta beraz, hor mozorroak ere jokatzen du
horrelako joko bat ezagutu ez ezagutu, zu nor zera, ez dakize bestia, halako etxekoa, hitz egin pixka bat, ia, bueno, bagizue, euskal mozorroek ere batzutan mutuak ere direla, eta zenbait tokitan inauteritan horrela ezagutzen dira, mutuak, unanuko katolei ere deitzen zeien beste izenetako bat, hain zuzen ere, mozorroa eraiki daitekelako bai zure burua ezkutatuz, baina baita ere zure hitzak gordez. Eta beraz, bueno, hor mozorroak bazeuen jatorrizko funtzio simboliko eta funtzional zabal bat, eta, bueno, Halloween inbazio honek ekarriko digu beste eredu bat, eta da disfraza, erosi egin behar dena, eta gainera, mantentzen duna neurri handi batean gure identitatea publikoki. Ze, azken batean, erosteko erreklamua da, jendeak errekonozitu dezala zein den nere umea. Inork ez baldin badu identifikatuko nere umea, horretarako trapuzar batzu jartzen dizkiot, eta ez daukat ezerrez erosi beharrek. Beraz, hor, esan digun, berreskuratze horretan, edo saltzen diguten berreskuratze horretan, berriz ere kapitalismoak bere eramate hori sartuko digu. Eta, bueno, nik ordura arte atentzio gehiago jarri nionez neguko festen beste aro batzueri, mozorroaren inguruko pixka bate ideia hori, horrek asko eragin zidan, Estatu Batuetako horretan garbi identifikatzen nun aldaketa nabarmen bat zetorrela, eta Euskal Herriko eske errondetan bazegoela oraindikan ere horrelako zantzu batzuk mozorroari beste erabilera batzuk emateko aukera ematen zioten. Hau da, adibidez, Amasa da, Bilabona Alboan, esango dut, ingurortako norbait, ez bada, bueno, ez erortzeko auztoa eta herri nortasunen arteko joko horretan, bueno, eske erronda egiten dute San Martin bueltan, garai batean oilaskoak biltzen zituzten, gaur ez dut galdetzen, argazki hauek egin ditunean oraindik oilaskoak ekartzen zituzten, eta gero oilasko jokoa, hainbat herritan ezaguna izan dena, egiten jarraitzen zuten plaza erdian, gaur egun, ez bada, ez dut esango. Eta oilaskoarekin badago, heriotzaren inguruko errito bat, oilarrak, oiloak eta oilaskoak ere simbolikoki neguko festetan garrantzi bereziko animaliak dira, baina niri adibidez hemendik oso interesgarria iruditzen zait beti nola gazteek errito hori egiterakoan zapi batekin estaltzen duten bereien aurpegia. Haiekin hitz egin da, bere garaian, hau 2005 ingurukoa da argazkia, eta bertan galdeketa hori orduan egin nun, eta haien erantzuna zen jokoa zailtzeko, la gallinita ziegan bezala, egiten zutela zapia jarri aurpegian. Niretzat, ostera, oso garbia zen, beraien burua eskutatzen mozorro egiten ari zirela. Hain zuzen ere, beraien identitate personala eta identitate kolektiboa ordezkatzen edo representatzen ari ziren simbolo horretarako transizioa egin ahal izateko. Mozorroak dira hau egiten dutenak, ez dira ari beraien izenean, baizik eta komunitatearen izenean, eta azken batean ez dira besterik, baizik eta gure artean geratu diren arima hoiek, edo bueno, nik horrela ulertu nahi dut, jarraitzen dutenak bizitza eta heriotzaren arteko simbolo guzti horiek jokoan jartzen, kasu honetan oilasko joko edo erritu horren bitartez, ez. Guzti hau, Estatu Batuetatik etorritako disfrazaren eredu horrekin pikutera dijoa, ez. Eta berez, egia da neguko festetan mozorroak eta modu oinarrizko horretan, edozein trapurekin gure burua estaltzekoa, eta hori da, gure aitak esaten zidan kontu bera, edozein
gauzarekin eskutatzen zutela bere burua. Horrelakoak baditugu neguko festetan eta mundu osoan. Mundu osoan edo behintzat munduaren parte handi batean. Mamersak agertu daitezke bai abenduaren hasieran ternuan. Newfoundland edo lur berri horretan, edo agertu daitezke baita ere Boxing Day inguruan Inglaterrako umeen eske errondetan. Eta hori ere oso interesgarria da. Azkenean txinurriak ditugun bezala azaroaren hasiera horretan, Gabon bueltan Boxing Day abenduaren 26 izaten da, Gabon solstizioaren ondotik, kantuz eta eske, agertzen dira mozorroak etxez-etxeko eske erronda horretan, eta urte berriaren bueltan ere, hainbat festa eta ospakizunetan agertzen zaizkigu mozorroak, eta inauterietan ere hor ditugu. Zubieta eta Iturengo 10 minutu, oso ondo, nik uste ondo nuela. Zubieta eta Iturengo inauterietan joaldunek kapitalizatu dute protagonismo eta argazki guztia, baina mozorroak jarraitzen dute mantentzen inauteriaren, nik uste dut espirituaren parte eder bat hor, eta eske errondak egiten dituzte, baita joaldunek ere bai. Baina, uste dute oso argigarria dela ikustea neguko festen nola hasierantik bukaera arte errepikatzen den, sistema bat den, eta bai, simbolikoki izango ditu bere esanahiak eta zerak, baina komunitatearen artikulazio eta kohesio horretan ere jarraitzen duen funtzionatzen bete-betean. Eta, gaur egungo inauteri festa ikonikoetako bat, ikonitakoena ez bada, lantzeko inauteritako mozorroak, behintzat, Karo Barojatarren berreskurapen garaian berregin zituzten moduan, ez daude hain urruti lehen hasieran ikusi ditugun Estatu Batuetako Halloweeneko umeen mozorroetatik. Beraz, badauka zentzua ere bai, ez da? Azkenean, zure burua eskutatzea baldin bada lehen helburua eta etxe bueltan dauzkasun, ez dakit, kasu batzuetan, kortinak edo sobrekamak edo maindiriak edo mantak erabiltzen badituzu, sortzen den mozorroaren iruditeria hori, konpartitua izatea, ez. Simboloak aipatu ditut pixka bat, eta nik uste dut inbazio honetan hor ari garela gehien galtzen. Hoien kontzientzian eta hoien, Josuk aipatutakoarekin guztiz bate egiten dut, ez? Kezka horrekin. Eta horra adibidez badago elementu bat, Anuntxik berak ere aipatzen zuena, eta nik ere hor pixka bat indar egiten saiatu izan naizena, eta da izaki totemiko edo bezala, baina nola hartzaren ibilbideak errepikatzen duen neguaren ibilbide hori, eguzkiaren lokartze eta iratzartze hori, eta baita ere gure iruditerian lotua izan den heriotzaren eta harimen gaualdi luze horrekin, neguaren hasieran lokartu eta udaberria hurbiltzen ari denean, berpiztuz. Aipatuko nahiko nuke ere, gai honen inguruan, lehen esaten duna, adanismoa, behin eta berriz pentsatzen dugu, ez dakiz zerbait aurkitu dugula, eta gure aurrekoek egin dituzten ekarpenak, markatuta ziguten bidea, Karo Barojak hain zuzen ere, urteak dira, urte desente dira, lotu zitula mozorroak eta hildako harimen ideia hori. Azkenengo hamarkadetan, pixka bat guzti honetan ere oso iradokitzailea gertatu zait Juan Antonio Urbeltzek egindako proposamena mozorroen edo zomorroen irakurketa simbolikoari dagokionez, eta hori eske errondekin lotuz, eta pixka bat
nekazarien eta ganaderuen eraso edo mehatxu larrienaren aurrean zer nolako errito sistema antolatu ote zuten gure aurrekoek, intuizioz, kontzientziaz, inkontzientziaz, baina, bueno, hor badaude hainbat elementu, harrigarriki bat egiten dutenak, eta gutxienez, galdera ikurra handi batzuk jartzen dizkigutenak. Eta berriz ere anuntxik, aipatutako kasu eder hori, aipatzen du nola Ekuadorko kartxi indioek, berez Fraserri uste dut hartutako zedala, aipua da, kartxi indioek domuzaindu arratzean hilendako janaria mai gainean ezarri eta gaubeia egiten dute, etxeko atea zabalik utzita. Bitartean, aurtropak ibiltzen dira kalean. Eta orduan jasotzen du, horrelako kantu kopla bat, haingerua gara, zerutik heldu gara, ogia eskatzen dugu. Niri oso bitxia zitzaidan hau, zekuk etxean, gure Aitzitia Elgoibartarren partetik ikasi genuen Gabon zaharretan kantatzen zuen kopla, eta esaten zuen, aingerua gara zerutik gatoz, poltsa bedegu baina eskean gatoz, aginaldo, sagarrak intxaurra gaztaina bota eta isilduko. Eta orduan, hau irakurri nunean, aingerua gara zerutik heldu gara ogia eskatzen dugu, nun eta Ekuadorko kartxi indioek, Bueno, hor badaude forma batzuk, han hemen oso zabalduta eta ikusten dugunez errepikatzen dijoazenak. Oraindik ere pena gehiago eragiten dit, hain merke erosten ditugunean hori inbazio kulturaleko elementuak gureak galduz eta ordezkatuz. Eta, bueno, pixka bat bukatzen joateko, nik nire Bidaur pastoralean kantatzen zuten xumetasun hau gu gara, hortikan xumetasun horretatik egin saiatzen du naizen gauza bakarra da, nire etxe bueltakoak gutxienez pixka bat babesten inbazio kultural horretatik, eta hori egiten nijoana, hori partekatu zeran bidez. Dantzan eta Eibarro blogen bitartez, webunen bitartez. Egokitu zait urte hauetan zenbait hitzaldi ematea, atzo pixka bat hau prestatzeko azken errepasoa egiten ari nintzela, kontatu egin nituen, ez dira gau beltzaren inguruko hitzaldiak, horietatik batzuk bai, eren bat edo hala dira, baina oro har neguko festen inguruko hitzaldiak izango dira, batzutan Gabonen herrituen ingurukoak, bestatutan inauteritakoak, baina nik sistema osoari begirada beharrezkoa dela konsideratzen duenez, beti sartzen nuen gau beltzaren inguruko kontuak hor, eta 75 hitzalditan jorratu dut gai hau. Eta horrek ekarri didana da erantzun bat. Ze hitzaldi guzti horietan, gai hau aipatzen nunean, bidea ematen nun galdetzeko, eta inork honen berri altzun. Eta sistematikoa zen erantzuna. Eta gainera, bi gauza gertatzen ziren. Bata, beti zegoela norbait esatezuna, guk egiten genuen hori gaztetan eta umetan. Eta automatikoki bere aldamenean zegoenak esatzen zuen, baina zertan behar duzu, hori Amerikana da badeketa. Egiten geniala hau eta bestia eta eztabaida baten sartzen ziren. Eta hor oso interesgarria da, batatik oroimenaren kudeaketa, esango nuke, hasieran aipatzen nun adin franja berezi horrek eragina daukala horretan. Ez da behatu dugun, baina baita ez da ere gure buruantza kontzientzia hartzen dugun adin franja bat, hor gertatzen diren kontuak, ez dute beste batzuk daukaten dimensioa hartzen. Guraso taldekin eta lanketak egin ditut, eta eta zertan eragitzen saiatu naiz, lehen Josuk egiten zu zerrendaren antzekoan, ez? Ezkerrondak komunitatearentzat dituzten ezaugarriak transmititzen saiatzen, euskarako esamoldeak ditugunak gure tradizioz edo asmatu ditzakegunak, baina horiek baliatzen, mozorroak aldarrikatzen disfrazerozien aurrean, datara inguruan galdutako zotzate jo izan dut kontua, eta gero balioak, zentzua pixka bat, eriotza, komunitatea, horiek proposatzen, ez da. Horren guztiaren eraginkortasuna, hutsaren parrekoa.
Badakit ikaragarrizko lana eta ahalegina egiten ari dela, baina ni sentitzen naiz garela txinurriak buldozer erraldoiaren aurrean. Eta hau, behin baino gehietan aipatu dit, toki askotan, eta da, gehienera ere, buldozera, apirzonadora badatorkigu, zapalduko gaitu, bai ala bai, eta gehienera ere, aspiratu izan dudana da, giltzak patrikatik atera eta paseizian gutxienez nire marka zozoa, han ustea zerbait egin dugun irudipena izan dezagun. Ze azken batean hemen dagoena da, tensio ikaragarri bat, bizitzaren gainontzeko alor guztietan dagokagun bezala. Globala eta tokikoaren artekoan, merkatua eta komunitatearen artekoa, eta funtzean, ari gera jokatzen esparru batean, non Komarovek esaten duen bezala, kultura eta identitatea, merkantzia bihurtu dira, eta industriak gainera bereganatu dizkigu. Eta industriak orain saltzen dizkigu, esaten den bezala, plazo komoduetan. Eskerrik asko. Esker mila, Oier, orain tartetxoa bai. Tartetxoa bat eginen dugu, eta gero nekanerekin itzuliko gara.